Altxatu biak, mesedez. Eta hurrengo ariketa bai dela esperimentu bat, bale? Igo aurretik edo nizuet gaur jolastera. Holako kata antzeko bat egingo dugu, bale? Hemeretzigarren mende hasieran Suitzako bi lengusuk bertako opila ekarri zuten Bilbora. Opil honi gurina jarri eta gurin opila da egun Bilboko gozo ospetsuenetako bat. Nik banaman dizuet eta opil honek kata antzeko bat egiteko eskatuko dizuet. Probatu edo ez, begiratu, iradokitzen dizuenari buruz abestu. Zer datorkizue burura, zer duzu esateko gurinezko pollo honi edo polloi buruz. Teorizatzen hasi baino lehen, bolloaren arazoan, saiosterako jarri buzue kolakau bana basoan. Gauza innovadore xamarra, bertsolaritzara ara, baina idoia igarri dugu bollo hau atzokoa da. Gugen jeina da amerikanoa, hortxe eidago jokoa, Bilbokoa dela esaten duten ezer ez da Bilbokoa. Hori egia dan globalizatzen joan dira pixkanaka. Azkenean hau gauz simple bat da, mantekilazko bokata. Umetan txokolatearekin nazten genuen atope, honi ere txorizo Pamplona sartuko alzenioke. Bai hoxe esatera joan naiz, txorizoa mila bueltan. Ondo dago baina ezin da ondo kantatua oa beteta. Lasai bolloa sartu ahora, ta kantau hiru lau kopla, lehenago ere ni Felipeak hartzera ohituta nagota. Baina efemeride bat datorkit, gainera Bilbo hirian. Bollo hau benetan non sortu zen, Suizan edo Bolivian. Saio aurretik berrian leitzen, ta Wikipedian sartzen, total gero jartzen zaituztela bolloei buruz kantatzen. Horrelakoak bertsolarien egun ta gau eta
denetakoak. Berbak euki behar ditugula zapore denetakoak. Begira hau gustatuko zaie, zabaldu eta ez bota, eta igurtzi zure